Hirurehun urte igaro dira, goizero kantu soilarrak, era honetan esnatu gera, gaur daño amaratarrak. Norabidea okerra dauka, justiziaren indarrak, porlanez bete nahi dizkigute, geure baratzatalarrak. Bai betirako bota dituzte, txampueneko horma zaharrak, irumendeko historia kendu, dizkigu makina tzarrak. Haizean kontra borrokatuaz, itzaldu dira sugarrak, auzo guztian entzuten dira baserritarren negarrak. Auzo guztian entzuten dira baserritarren negarrak.